a8.info. Salatu nahi dugu eta aldi berean aldarrikatu, kasu hontan heldu den asteazkenean gure kontrako epaiketa egingo duten bezala, ez? Leporatuta iazko txupinazuan, pues ikurrina erraldoia jarri izana hemen Iruñako udaletxe plazan. Orduan gaurkoarekin eta saiatuko garen asteazkenean garbi ustea dela hori, kasu hontan gure ganako, gure kontrako jazarpen hau azken finean Iruña eta gizarte osoaren kontrako jazarpen badela, ikurrina berea egiten duen jende guztiaren kontrako eraso badela, eta garaia hauetan zeinetan uste dugu pues aldaketarako, ez, garaia dela eta baldintzak gero eta gehiago sortzen nahi diela, pues argi utzi edo azpimarratu nahiko genuke hori, pues jendearen borondatea aldaketa horren alde lan egitea dela eta aldi berean guk babestu eta bultzatzen dugu eta eskatzen dugu hori. Gaur egun 2008 urte batean pues hemen paratzea ez dela inondik inorea pues delitua izan behar, aldrebes berez hor egon beharko luke beste ikurrina hoiekin batera. Ikurrina aurrera, ikurrina aurrera, ikurrina aurrera. 8.info.